Kaixo familiak, bideo honetan zuen seme-alaben ebaluazio buletinari buruzko informazio garrantzitsua partekatuko dugu zuekin. Aldez aurretik, barkamena eskatzen dizuegu sor daitezkeen eragozpenengatik. Izan ere, guretzat ere tresna berria da. Zuen seme-alaben aurrerapen akademikoaren berri izan dezazuen, baina uste dugu ez dela formatu erraza. Kalifikazio tradizionalei buruzko informazioa eman beharrean, orain zuen seme-alabekin lantzen ari garen funtsezko trebetasunak eta gaitasunak nabarmentzen ditugu. Txostenaren lehen orrialdean ikaslearen eta ikasmaiaren datuak ikusi ahal izango ditugu, tutorearen izenarekin batera. Irakasgai bakoitzak bere atala izango du, eta bertan lantzen diren gaitasunak agertuko dira. Ez duzue batetik 10erako notarik ikusiko, ez da ondorik, oso ondorik edo nahikorik ere, baizik eta barratxo bat agertuko da, ikaslea zein unetan edo mailetan dagoen adierazteko. 4 maila daude, apala, oinarrizkoa, egokia edo bikaina. Balorazio orokorra atalean, ikasgai bakoitzeko ikaslearen gaitasuna ebaluatuko da. Lehen esan bezala, atal honetan hainbat termino erabiltzen dira ikaslearen gaitasun maila deskribatzeko, apalatik bikainera. Ordinez agertzen den edukiak eskuratzea atalean, ikasleak eskuratu duen ezagutza ebaluatzen da. Egoerari aurre egitea atalean, eman diren egoera zehatzei aurre egiteko eta arazoak konpontzeko duten gaitasuna ebaluatzen da. Azkenik, elkarrekintza eta norbera izatea atalean, ikasleak bere buruarekin eta besteekin elkarrera egiteko eta gizarte trebetasunak garatzeko duen gaitasuna ebaluatzen da. Hemen behean agertzen den grafikoan, ikasleak ikasketa eremu bakoitzean duen konpetentzia edo gaitasun maila erakusten da. Adibidez, euskara eta literatura arloan, konpetentzia espezifikoen artean egon daitezke ahozko ulermena, idatzizko ulermena, informazioaren bilaketa eta kudeaketa, hizkuntza inklusiboaren erabilera besteak beste. Grafikoak ikasleak trebetasun espezifiko horietako bakoitzean duen gaitasun maila erakusten du. Batetik 4 bitarteko eskala erabiliz. Eskala horretan bat konpetentzia maila basua da, eta 4 gaitasun maila bikaina. Funtsezko konpetentziaren garapena agertzen da azken orrian, tutorearen oharrekin batera. Ebaluazio txostenaren atal garrantzitsu bat da hau. Atal honetan, ikaslearen funtsezko gaitasunen garapen maila ebaluatzen da. Funtsezko gaitasunak ikaslearen garapen pertsonal eta profesionalerako funtsezkotzat jotzen diren trebetasunak eta ezagutzak dira. Funtsezko gaitasun horien artean, hizkuntza komunikaziorako gaitasuna, matematikarako eta zientziarako gaitasuna, gaitasun digitala, gaitasun pertsonala, soziala eta ikaskuntzakoa, herritartasunerako gaitasuna eta kultura kontzientzia eta adierazpenerako gaitasunak daude. Horiek komunak dira ikasgai guztietan, eta ikasle horiekin lan egiten duten irakasle guztien artean ebaluatzen dira. Aldez aurretik eskertzen dugu zuen pazientzia eta irekita gaude zuen iradokizunak entzuteko. Prozesu hau ikastolaren eta familien arteko lankidetza baita. Galdera asko izango dituzue, adibidez, konpetentzia guztiak ebaluazio bakoitzean lantzen dira? Erantzuna da ez. Ziklo bakoitzaren amaieran konpetentzia guztiak landuta izan beharko ditugu. Beraz, hiruileko bakoitzean, konpetentzia ezberdinak landuko ditugu. Hala ere, zalantzarik izatekotan, ikasketa burua den Saioa Zeballosekin kontaktuan jar zaitezkete bere posta elektronikoaren bitartez. Mila esker!